laguntza, bizitokitza eman zidaten, zulodun kartoizko kutsa, izakiaren forma irudi, izatea dela funtsa, sortutako eraikuntza, barrutin nago nautxa. Edukigabe barizidaten, itxuraren ezagutza, erakus lehio batean jarri, behar dut orain gorputza. Erakus lehio batean jarri, behar dut orain gorputza. Azterdu dute mundua bera, estaltzen zidan gortina. Hemen eredu bila miatu, dituta maika izpina. Arritasunik ezaren gixan, alditu zaite retina. Formak izaki adina, barbera ez da berdina. Nagoeneko azten hasi zait, barreneko jakin nina. Zein itxuratan inspiratu zen, egin ninduen makina. Zein itxuratan inspiratu zen, egin ninduen makina. Ikusi ditut hartuak eta hain hartuak ez direna. Ikusi ditut argalak eta ikusi ditut izenak. Mila kolore, mila azpegi, forma eta volumena. Asimetriko gehienak, ez dira marra zuzenak. Artista ona behar du gero, simulatu zituenan. Nola liteke gorputz batean, irudikatzea dela. Nola liteke gorputz batean, irudikatzea dena. Endartearen jokabidea, nauken txatzea bultzatzen. Nola figura honetan ez den, inor identifikatzen. Forma perfektu gisa dabiltza, bere irudia sartzen, neuriak inposatzen, nahieran manipulatzen. Handi berean ditu koipea, ta pertsona zurrupatzen. Erreala den gorputzik ez du, edertasunak onartzen. Erreala den gorputzik ez du, edertasunak onartzen. Azken aldian somatu ditut, geroz eta argalago. Osasunaren muka ukitu, gainditzetik gertuago. Estereotipo faltsutan nola, bilatzen duten abaro. Otzartasunari trago, bere gorputzen esklabo. Kartzela honen iluntasunak itxutu ditu zeharo. Irudi batek balio baitu, erunitze baino gehiago. Irudi batek balio baitu, erunitze baino gehiago.
batek balio baitu, eunitzek baino gehiago. Kanpina baten agindutara, zenbat gaztetan erabe. Tabitartean asmatzaileak, patrikak bete dolare. Momentu batez harri nahi ditu, eraikuntza baten pare. Gorputza dela zutabe, estalkiaren mirade. Gaiurra inoiz ez da izaten, beste ez sosten guabe. Baina ordea ez da mantentzen, oinarri sendori gabe. Baina ordea ez da mantentzen, oinarri sendori.